aurtengo ikasturteai deitu genion kurtso hasieran datu bilketa fasea. Eta aurtengo kurtsoan bi lan nagusitan jardun geha. Alde batetikan Orioko kurrikuluma osatuko duten edukiak zedarritzen edo ez, edo behintzat zerrendatzen zein izango dian. Eta bestalde, etengabe ere proiektu herrin sozializatzen, Piskat, Orioko kurrikulumak jarrai desan, kalea zapaltzen eta herritarrengan zehartzen, ondo piskat hartzen. Datu bilketa fase egiteko, hasieran genuen izan zen, 4 arlo bereizi, ezta? Euskera, bestia zen musika, giza eta gizarte zientziak, eta natur eta osasun zientzia. Orduan, informazio bilketa 3 modutara egin da. Bat izango litzake, herrian arloetan adituak diran herritarrekin elkarlanean jardun da. Guk eman genizkien dokumentu batzuk, eta osatu dituzte, ekin bilera batzuk egin da, eta bar. Eta bat, laneako hildo bat hori izan da. Bestia izan da, hori joz argitaratu den materiala bildu, aztertu, irakurri, eta hortikan kurrikulumeako baliagarri izan daitezkeen edukik ateatzea. Adibidez, karkarako ale zaharrak behiratu, bertako interesgarrik izan lehizken elkarrizketak atera, reportajeak, hori ez publikatu diran bideotatikan, argazki zaharrak ere batzu bildu ditugu, kantuak eta holako gauzak. Eta gero, 3. izango litzake, elkarrizketak egin ditu gure ez? Tartean Patxian Molin, Maria Sagrario eta Martin Litasorekin ere hon ginen ez? Hori egin beharreko gauza bazan ez, ondare bat biltzako garain, herrindazkau, herritar batzuk, herri honi gauza asko eskeni dizkiotenak ez. Eta nire ustez, hori jasotzea garrantzitsua da, hemendik urte batzutara, dokumentatuta egon dadin hori dana, eta daiei esker, jakin ditugun gauza batzuk oso interesante dira, garai bateko hori jotaz, eta lan kontuz, hori joko garai bateko kulturako kontu pila bate mila histori. Balantzea taldeak egin du balantzea egitea esan, oso positiboa da, ikusita pixkat kurtso hasieran atzea gotata eta 8 hilabete pasaia kurtso honetan lanen hasi ginenetik, eta nik uste kurtso hasiera hartan firmatuko genuela, ezta? Oain gaude momentu honetan nola egotea, azkenen kurtso hasieran geneukan pixkat momentu batzutan, azkenean, olako gisa hontako proiektu batek, herritik herrira indakoa, hezkuntza proiektu eta inguruan ez genuen ikusten erreferente argilikan, eredu gisa hartzeko, eta orduan azkenen, momentu batzutan, askotan jarri dugu metafora guk ez, elurretan, gerriaino sartuta bilen mendizalia bezala, eta elurra ikusten, eta ez dakizula noa jo bezala ez, eta hori ikuste genuen ez, ingurun tontorrak ikuste zian, noa iritsi nire genuen, baina ez genekin oso ondo nola, eta taldeak izan ditu olako momentu batzuk ez, baina nik uste bide politia indegula urten ez, azkenen, momentu horiek ez, zalantza momentu itatik anateatzea, eta nik uste bide politia indegula, eta aurreantzea behira emaitzea behi erreparatu gabe, taldeak bizidun esperientzia taldeko bileretan, eta gero antolatu ditugun ekintzetan eta bar ere, denok oso sentsazio honekin behatu geha, eta, behintzat horrekin gehatzea, eta gero gaina, objektiboki bildu dugu materiala ikusiz, norbean sentsazio eta bizipenak aparte, bildu dugu materiala ikusita, eta, nik uste, balantzea hona gara. Gantzeman du jakin minea badula jendeak ez, aurten zertan zabiltzate, eta bar, eta entzun Orioko kurrikuluma, eta hola. Eta ingo duguna saldu, gehien bat, bildu dugu materialan zati bat erakutsiko egual, baina alde egiten dugu gehiago erakusten nola bildu duan material hori ez, ze metodologia eraman da, ze jendekin lan egin da, gukin elkarlanean aritu dian arlotako aditu batzuk ere bertan izango dira. Gero da honeko, Orioko kurrikuluma sortzen taldeak 3 ikasturteko ibilbidea ditu dauneko, eta nahi da, urtengo argi erakutsi, urtengo fasea, nola kokatzen da, 3 urteko ibilbide hortan, testu inguru bat eman guztion, ez hau ez dela kasualitate bat, edo 4-5 herritarren artetikan
sortu den zerbait, venga, kurrikuluma ingo dugu. Zonek baukatzetik beste lanketa sakon bat, eta aurrera behira zer egin nahi dan ere, azalduko dugu. Eta, gero, Hiruzpalau kanta ere joko ditugu hor, musika arloan bildu ditun kanta horioko batzuetatik, Hiruzpalau kanta ere jokoia, eta, ekitaldi xume bat izangoa, baina gure ustez beharrezkoa, ez? Gehien bat, jendeak jakin-mina ere erakutsi dugu, aurten zertan ibili ganola, eta jakin-min hori asetzeko premia asko ikuste genuen holako zerbait egitea ikasturte honen bukaera. Etorkizunea beira, hurrengo ikasturtea ino iristegea, piskat pentsatu dugu hurrengo ikasturten zein nahi deun, eta hortikan aurrea, handikan egila esan ez dugu planteatu. Baina hurrengo ikasturten asmoa da aurten bildutako materiala, aurten osatu ditugun dokumentuak, lehenikan ikastetxeetako filtroa pasatzea, alegia, ikastetxeetako irakasleek dokumentuok irakurri, euren ekarpenak egin, eta berriz guri bueltatzea, bai? Eta martxan jarriko genuke hurrengo urte ez bakatu 2015ko urtarrila aldean nola prozesu parte hartzailea, bai? Hitzaldikin, inguruak edo kafe tertuliak, ikusiko dugu ze formato emate joan horrein. Baina asmoa da, txosten horiek esan bezala aurrena ikastetxeetatik pasatzea, eta gero, holako ekitaldi ireki batzuk egitea, eta horre ere, hendikan ere, dokumentu horiek beste irauli bat eman, ekarpen gehiago bildu eta barre egitea. Ekitaldi sorta hori pasa ostean, suposatzen da ja, izango litzakela ja, horioko kurrikulum definitiboa, definitiboa etxeatzea gustatzen guri biltzea, ez? Baina ja pixkat, izango litzake, fase baten bukaera bezala, ez? Baina osatuta gatuko litzake gutxi gora bera, horioko kurrikuluma beha, ez da? Eta taldeak ere, ikusten duna da, horraino, ez? Ja sortu da, gutxi gora berako kurrikulum bat sortuta gatuko litzake. Orduan, hortikan aurrera ikastetxe hartu beharko lukete kurrikulum hori, eta hori, horren lanketa bat egin, edo aplikatzen hasi, edo hori ja pixka bat, behaien esku gehiago gatuko litzake gure esku baina.